Aurtengoan badegu nobedadea. Seminariotik bialdu digute seminarista bat. Hemen gurekin elkar, pixkat guri laguntzeko eta baireak ere praktikak bezala egiteko, ikasteko, hemengo lana. Gauzo nik ikasiko aldu gurekin. Noski baina. Bintzat, honea etorri da, eta hoxe, saiatuko geha. Miguel du izena. Eta, oaintzuk zure burua aurkeztu ezazu, Kaixo, egunon, Miguel Arrieta dut izena. Iruñekoa naiz. Eta? Zenbat urte, akazu? Eta... Zenbat urte? Hogeita hiru urte. Hogeita amairu urte. Ditut. Oso ongi. Euskeraz ere oaintxasi da, baina, espero dezago. Hori da, gurean ere euskera ikastea. Orduan, ongi etorri Miguel, eta urte askotako. Kaixo, Miguel Arrieta dut izena. Iruñakoa izena. Naiz. Kaixo, Miguel Arrieta izena. Iruñakoa dut. Naiz, joder. Kaixo, Miguel Arrieta izena. Iruñakoa naiz. Eta hogeita amairu urte ditut. Aio!